irratian hasi zinela zulanian. Bai. Duela ja, urte batzuk. Urte batzuk, bai. 2004an. 2004an, ja. Bai. Radio Euskadin, euskeraz eta gazteleraz. Radio Euskadin egon nintzen, Euskadi Irratirako ere zer egin nuen, ze Bartzelonan izan nintzen korresponsal moduan, eta handik berrien maile bietarako egiten nuen. Baina, bai, Radio Euskadin 5 urtez. Eta ero Onda Baskan edo, bertze, asko. Bastakit, 14, ez dakit, a ber, ez dut. Hainbeste idea, ez duzuela kontrolegia? 10 bat urte, o lako zerbait ere? Bai, 10, ez naiz horren. Eta erran daiteke irratia dela zure medioa edo gehien gustatzen zaizuna? Bueno, telebistara egin duzu, noski? Bai, irratian oso eroso sentitzen naiz, hori egia urte asko eman ditut irratian, eta irratian ez zaizu ikusten. Orduan, ez dakit, erosoago sentitzen naiz, bai, egia da. Bai, eta paperak hor nekero irratia indut, eta karo, paperak eta eskuan hor irakurtzen alduzuta dena. Guk hemen, paperik gabe, hementxe daude, baina behiratu gabe, eta... Horregatik, igual eskatzen du lan gehiago, ez beste... Telebistan ni gainera, keinu asko egiten ditut, eta telebistan gero ikusten dudanean, irratian ez zaizu. Ni beti kieto paraba ez naiz apenas muitzen. Orduan erraxago irratia zentzu horretan. Baina, bueno, telebistak duen adrenalina, abidez, zuzeneko hauek, zugere konexioak baina horren beste urte eman ditudanez irratian, irratian eroso sentitzen naiz telebistan. Bastakit, bueno, urte batzuk eman ditut ere, baina nolabait, ez dakit, beti beste bertigo batekin. Hor dago zena da pikito de oro. Itz jarriluak, eskazionen irratian erabiltzen duzutena da, ahotsa. Eta, bueno, eta horren hori, ez? Hori da, telebistan hori eskertzen da. Eta ero, Bartzelona, ze, karo, joan zen den 1000 bete, hasiera batean, eta azkenean pixka luzatu zen kontua, ez? Pixka luzatu zen, bai. Ordenaldi bat baino gehiago. 2006an joan nintzen Bartzelonara, bueno, estatutaren referenduma inbazela eta 1000 betez, horren inguruan... Berriak emateko, do? Karo, batean iritzen nintzen, eta lehenengo prentxaurrekoa, lehenengoa, eskerrak eseskoa ematen du estatutari, eta orduan gobernu bertan bera geratzen da, hauteskundeak, ezaki zer, bueno... Movida. Esto movida. Eta zu batxe, hau dena kontatu behar! Claro. Eta orduan bai urte eta piko behatu nintzen. Urte eta piko. Eta horrek markatu zaitu nola bait? Bai, jo... politika katalanarekin gertutasuna hartu nuen eta ez dakit asko kontrolatzen nuen arez geroztik. Eta urtero, claro, eske estatutaren asuntuarekin, gero uste dut hauteskundeak egon direla urtero edo 2 urtez Katalunian. Eta esperientzia ulertzeko Katalunian gaur egun zer dagoen, ez da? Urtero joan behar ginen Bartzelonara horretara, eta orduan azkenean han gainera, gero telebistan egin ditugun saioak Katalunian asko ikusi dira, bai, eta TV3en eman dituzte ere, eta Kataluniako publikoa ere... Horrezu dagoazen informazio da, barrutik ezagututako informazioa, askotan kanpotek eta iristen zaigo, batzuei interesatzen zaiena, zuk ederki asko ulertzen duzu, dena, prisma guztiek, ez da? Katalana ere ulertzen dut, eta hori ere. Hori da, eta hitzekin katalanez? Oraindik, bueno, kaina batzuk hartzen ditudanean, hobeto hitz egiten dut, bai. Behintzat zerbait, kibasi txiketa, petons, eta... Una miketa, eta... Hor zertxo baitko, ulertu baino hitzegin gutxi. Bai, hitzegin, oraindik ez. Eta galdetu dizut Katalunianako zer hau, ze nik hau ez nekien, San Jordi guna ezagutzen duzu Katalunian. Bagizu hor liburuak eta rosak oparitzen direla. Badago liburu bat, 5. salduena, eta baldakizun orden egilea, la armadura del rey. Bakizun orden egilea idazlea. Zein izango da? Rubia bat, ointxe bertan soineko beltza gara mana. Eider Hurtado, idazlea. Bai, bombazo bat izan zen. Ez que bombazo ikaragarri, ja. Bai. Bosgarren liburua, liburu salduena, katalanez eta gazteleraz, ze bietan argitaratu genuen. Eta bietan, justu, gainera, San Jordin, ni ez nekien, inoiz ez nuelako libururik idatzi orain arte, baina San Jordin sartu behar zara lehenengo 5 zerrenda horretan. Eta lortu genuen, bai, katalanez eta gazteleraz, 5 egoten, eta karo, kriston festa, pandemia tartean, eta ez genuen egin, baina, bai, bueno, gero... Bueno, gero kontatu behar duzu, ze egun tazta izen bat iturri, bero bertze bidaz, neson daudela zurekin batera, osea, da historia oso politia.